Iepa, iepa, hau mediategia duzue, ibilbidean zehar ikasitakoari errematea emateko tokia. Hemen gauza zoragarriak ezagutu eta ikasiko dituzue gure hizkuntza zahar maitearen inguruan. Mediategian zaudeten bitartean begiralek gidatuko zaituztete egin beharrekoen artean. Agian lantxo bat ere proposatuko dizuete, tailertxo bat garatu, egin ez ikasi, ikasi zegin, ekin eta ekin euskaraz eta euskararekin. Ni orain sarera bueltatuko naiz, badakizue sarea itsaso zabal baten modukoa dela, eta itsaso zabal horretan gabiltzala, komeni dela porturen bat edo beste izatea. Horretako bat gure webgunea da, askuefundazioa.org. Bertan egingo dugu topo eta itsaso zabalean elkarren berri izateko, sare sozialetan ere banabil, Facebook, Twitter, YouTube, Twenty, besterik ez, zoragarria izan da zuek ezagutzea eta ez ahaztu, egin ez ikasi eta ikasi zegin, ekin eta ekin euskaraz eta euskararekin!